Eskola jasarpena ikasle batek bere eskolan beste ikasle eskutik jasatzen duen jasarpen eta eraso egoera jarraitua da. Zenbat ikasle sufritu dute bullyinga era jarraituan? Bullyinga gaur egun populazioaren 9,3 jasan dute estatu mailan. Eta nortzuk sufritzen dute gehiago, neskek ala mutilak? Hori bezala neskak dira, gehien sufritzen dutenak, 2 puntuko aldearekin, alegia neskak 10% inguru eta mutilen kasuan 8%. Zure ustez zintzu dira era frekuenteenak gelakidei eraso egiteko? Ohikoenak dira irain zuzenak, ondoren irain ez zuzenak eta hirugarren zurrumurru faltsuak. Azken aldi honetan, biktimen adina jaitsi egin da. Zein da zure iritziak buruz? Kontu larria da, ez? Gero eta gazteago sufritzea kontu larria da, eta horrek izan nahi du, puri-puria dagoela kontu hau, ez? Pentsatu behar dugu gaur egun 10-11 urterekin jazten direla bullying kasuak, ez? Eta ginago, hori izaten zen, 11-12 urte bitartean, ez? Nortzuk egiten dute bullying gehiago, neskek edo mutilak? Mutilak dira, ez? Argi eta garbi, hori bezala. Erdia baino gehiago mutilak izaten dira. Gero egia da bai ziberbullyinga, gaur egun ziberbullyinga gero eta ekoagoak bihurtzen ari dela, eta horren neske gehiago egiten dute. Arazo psikologikoen gain, zer beste eragin ekarri ahal ditu bullyinga? Adibidez autolesioak, norbere buruaz beste egitea, norbere buruaren kontrako erasoak izaten dira. Kaixo! Gaizka Jon, Dari eta Igor osatzen dugu Gamendaig izeneko enpresa. 3D animazioak, jokoak eta inguruneko goi-mailako zikloa ikasten ari gara. Kasu honetan, Bullying World proiektua ekartzen dizuegu. Non bertan, bullyingarekiko erlazionatuta dagoen mundua erakusten dizuegu bideojoko baten bidez. Proiektu honekin, jolasten duen pertsona bullyinga zelako ondorio latsak dakarren eta bestei egiten zaien minaz ohartzea da gure helburua. Erabiltzaileak VR betaurrekoekin bullyingaren rol guztiak biziko ditu, lehenengo pertson. Biktimarena, zapaltzailearena eta jarrera neutrarena.